Jesukristori gabetan ez da evangeliorikan. Ura gabe, elizek ez dute baliorikan. Maitatzen dut Jesukristo bihotzetikan. Okerra eta zuzena dira bihotzetikan. Are juzgatuko gaitu, guztiak ero. Zuhur izanen garade batzuk besteak ero. Orain esaten dudana esar kontuan. Potorik ez baitut egin behar puntuan. Bertsolariak gago de beti negurriak loturik. Bederatziko batean ez diet oieri eginen saluturik. Oek dira nire kontrario adrebesak. Maitatu behar ditut. Haien bertuteak aipatu behar ditut. Jainkoak hoien bekatu latzak nolatan juzgatuko ditu. Satan deabruaren asioak nolatan puskatuko ditut. Plaza honetan ez dago inoren txule. Haien galdereri esnatzaie oraintzen egonen nieran txule. Nola diot inori esplikatuko frutuen parabola iarrik badago Gernikako arbola?